Bueno, Debabarrenako ezaugarri nagusienak beti izan dira gure jein ekintzailea eta industria sektoria. Orduan, gure apostua berdina da. Horretarako badakagu finkatuta bi estrategia Debabarrena ekinean, eta bai industriari eta holan jarraituko dugu hurrengo urteetan. Egia esan, krisialdiakin Debabarrena beste toki batzuetan bezala, gauzak asko aldatu egin dira, eta hori nola igarri dugu enpleguan, azkenian enplegu asko galdu egin dira, hemen izan da pizkanaka, ez da egon itxiera bat oso importantia, baina pizkanaka galdu egin dira lanpostu asko, eta gero establezimentuak ere bai. Orduan, berriro, hurrengo urteetan berriro hartu behar dugu gure lekua, Debabarrena berreskuratu behar du bere lekua industria sektorian, eta danon artean egin behar dugu ahalegina hori lortzeko. Komentatu behar dugu hemen gehienak enpresa txikiak dira, orduan ahalegina handiagoa izan behar da, baina egia esan aukera ikusten dugu manufaktura aurreratuan. Guretako beti izan da gure gaitasuna manufaktura arloan, orduan etorkizunerako ere bai ikusten dugu hor dagoela gure aukera. Gero aipatu behar dugu hemen badaukagula 5 lanbide heziketako zentruak, 2 zentru unibertsitarioak, orduan guretako hori abantaila bada eta etekina atera behar diogu. Eta ere bai badakagu 3 zentro teknologikoak. Orduan, behintzat baldintzak badakagu etorkizuna baikorra ikusteko, baina egia esan ahalegin egin behar dugu denok batera hori lortzeko.